Getan jarraituko dugu, baina menditik pistara jauzi eginda. Bigarren urtez Ordizian Jose Antonio Peñaren oroimenezko mitina antolatu baitute. Goi mailako 200 atlete inguru bildu ziren Altamirako estadioan eta proba bertatik bertara jarraitu zuen Jonander Gorospe lankideak. Han eta hemen proba eta txapelketa ugari izan dira azkenaldian. Europako txapelketa Olinpiar Jokoak zita handiak gain-gainean daude eta 6 puntu bete-betean daude atletak. Jose Antonio Peñaren omenez Ordizian antolatu duten bigarren mitinean hala ere maila oneko atletak bildu dituzte. Eta ikuskizunik etzen falta izan Altamiran. 800 metrokoan Marta Frentxilla izan zen irabazlea. Ikusmin gehien sortu zuena Albert Prado venezuelarra izan zen. Madrilen ari da Riorako prestatzen eta Ordizian emango zituzten sariek erakarrita bertan parte hartzea erabaki zuen. 200 metroko proban aritzen da. Londresko Olinpiar Jokoetan ere parte hartu zuen erreleboan eta Riorako sailkatuta dago. Ordizian ez zuen aurkaririk izan 45 segundo eta 85 eunen. Horixe bere denbora. Baina Rion 45tik jaistea du helburu. Bueno, no, claro, en Río de verdad que todas las esperanzas y todas... Hego Ameriketako bi atletak lortu dute soilik halako marka egitea. Aurten 5 aldiz egin du 45 segundoko denbora Albert Brabok. Altamiran ere denbora horretan ibili zen, iaia aurkaririk gabe eta baikor dago Olinpiar Jokoei begira. Bera izan zen proba guztiak kontutan hartuta Altamiran marka honena egin zuena eta mitineko saria venezuelarrarentzat izan zen. Y es una meta muy importante para mí que quiero lograr. Pertikan, nesketan Malen Ruiz de Azuak eman zuen ikuskizuna. Altamira ez dute oso gogoko, jauzietarako, baina kontu marka ona egin zuen beste behin ere Ruiz de Azuak. Bai, bueno, ezin gauen lortu gauen Europako txapelketarako marka minimoa, eta oindala pare bat aste bai hemen egon ginen, eta bueno, da pista bat, beti gazapurtxo bat, ez dakigula zelan egon gana aixi eta hori, baina torten garen danetan, sentsazio honekin urteten dugu, así que bai, bagekikun honetorriko ginela. 3:76rekin hasi zen, lehenengoan gainditu zuen, baita 3:86 lau 10 eta 4:20ko langak ere. 4:23 zuen markarik onena eta ondo egin du Malen Ruiz de Azuak, 3. saioan 4:26 gainditu zuen. Forma fisikoa dago kixonez nahiko, ondo nahu, vamos, eta bueno, manek ixon bai, espero nauen, espero marka hobetzia, azkenian kompetentzia, igual bakarriko gote mazare edo asko kostetan da motibatzia, baina formai dagokionez, banek ixen marka itxeko nahuela. 4:22koa ezin izan zuen gainditu. Europako txapelketara joateko hautatua izan den Alazne Zurundarena ikusteko gogoa bazuten zaleek. 100 eta 200 metrokoan parte hartu zuen. 100koan Marian Garrantxok irabazizion ordea Ordiziarrari, 11:85 Garrantxoren marka eta 300 gehiago Zurundarenak. Gizonezkoen 1500ko proban maila bikaina zegoen parte hartzaileei dagokionez eta emaitzak ere halakoak izan ziren. 7 atletek lortu zuten 3 minutu eta 50 segundutik jaistea. Amaiera estua izan zuen probak, emozioa azken metroraino indartsu amaitu zuen Realeko Txakip Latxgarrek. Azken aleginan gainditu zituen Jesus Ramos eta Ricardo Rosado. Latxgarren denbora 3 minutu 52 segundo eta 20 eunen. Luzera jauzian Usoa Lopezentzat izan zen garaipena 5 metro eta 24 zentimetroko jauziarekin. Eta gizonezkoetan Igor Legardarentzat. 7 metrotik gorakoak izan ziren berak egindako jauzi guztiak. 7 metro eta 52 zentimetrokoa izan zen luzeena. Inigo Uribarren izan zen bigarren. Dotorea izan zen 5.000 metroko lasterketa ere. Karrera hasieran ondo ezkutatuta joan zen Sergio Sánchez, gerora irabazle izango zena. Baina amaieran bera izan zen indartsuena, eta helmugan 3 segundotik gora atera zizkion bigarren izan zen Elasap Oubadiri, Realeko atletari. 13 minutu eta 58 segundoko marka egin zuen Sergio Sánchezek. Eta abiadurako bi proba mitina amaitzeko. 100 metrokoan, gizonezkoetan, iaz bezalaxe Jonathan Okeudo, Nigeriarra irabazle. Final aurrekoan bera izan zen azkarrena 10 segundo eta 74 euneneko demorarekin, eta finalean 10:53 egin zuen.
Kamino bigarren izan zen, eta bertako Txindoki klubeko Oktabian Romanesku hirugarren. Eta emakumezkoen 200koan arantza atera zuen Alazne Furundarenak, eta ez zuen aurkari xamurra, bera bezala Europako txapelketan parte hartzeko hautatua izan den Geraxane Usia Arabarra, 400koan parte hartuko du honek. Ordiziako 200koan Furundarenak lortu zuen garaipena 24 segundo eta 31 euneneko denbora eginda. 31 eunen atera zizkion bigarren izan zen Geraxane Usiari.